Printzesa urrun baten izena duzu, eutanasia. Baina nik hurbilago nahi zintuzket. Maite baitzaitut. Eta ez baitut burutik baztertzen, zu neure egitea noiz bait. Edo ni zeure, hobeki. Zu, eutanasia, ene azken orduko esperantza. Zu, ene azken atxa. Zu, ene buda erruki bera. Zu, ene balizko sufrimenduen aringarri. Zu, ene maitaleen maitale. Barkatu atrebentzia, hurrengoan eutanasi deitzen badizut. Heriotzaren arrazoiak askotarikoak izan baitaitezke, Orioaldeko itsas haizeetatik Babiloniaraino. Eta gaur, lepoan hartu eta segi aurrera, eta ez zaitugu ahaztuko gogoan izango zaitugu baita zeu bere, Lourdes. Aldi hartan, egunak 24 ordu zituela ikasi zenuen. Dotore Joan baita, Juan Mari Irigoyen, eta Lepoaldeko zapia bakarrik ez dugu ahaztuko futbol jokalari apartara izan zela altzatarra. Eta alakoxea da bizitza, eta argazki hauek saretan ikusi ditugunak izan ere, Juan Mari Irigoyen bera, Bittor Alkizari eskua estutzen ikus dezakezue argazki horietan, aste berean joan baitzaizkigu Euskal Herriko historiako kapitulu garrantzitsuaren partaide diren bi hiritar hauek. Eta gauzak honela, Bittor Alkiza eta Juan Mari Irigoyen aipatuta, hedabideetako lerro nagusiak ekarriko dizkizuegu gogora izan ere, idazle euskalduna, hainbat eta hainbat libururen jabe eta publiko guztiaren garaile. Urte luzez euskal literaturaren protagonista eta abanguardista ere bai. Irribarrea joan zaigu, baina Juan Mari Irigoyenen obra geurean hemen geratuko zaigu. Gaurtik aurrera horretan jarriko dugu indarrak. Lotxatuta gaude herritarrek eta komunikabideek egin duten irudien erabileragatik. Hortan ere badugu zer ikasi eta non ardurak hartu. Samina eta baita serrea ere Orioko herritarrek adierazi dutena. Izan ere, Lourdes de Loioren heriotzaren harira, hainbat eta hainbat dira, sare sozialetan ikusitako argazki gordinak eta horien erabilera erabat arbuiatu nahi izan dute herritarrek. Mina, kezka eta aurrera begira aldatu beharrekoak, matxismoa bera norma den garaiotan, oraindik ere hala segitzen duen garaiotan. Indarkeria matxistak drama kapitulo latza utzi digu herrian. Xok egoeran gaude. Askotan, etxeetan gertatu dena atzo kalea lehertu zen. Baina egiturazko indarkeria matxista bera dago azpian. Ez da kasu isolatua, egunero kolpatzen eta irailtzen gaituzten sistema baten ondorio krudelena baizik. Sistema honek emakume izateagatik hiltzen gaitu. Krimen matxista honek biktima asko utzi ditu. Umezurtzak, amak, familiak, inguruan zeuden ume bizilagun eta herritarrak. Erreparazio lan handia egin behar dugu, eta herritar bezala ardura hartu behar dugu. Gertakari gordinak izan dira, baina egiturazko matxismoaren gertakari izan dira baita ere, testuinguru berean kokatu beharrekoak, eguneroko gauza txikietatik muturreko gertakari latz hauetaraino. Agenda feminista aldarrikatu zen,
baina non geratu ote dira erronka guzti horiek. Estamentu ezberdinek, erakunde naiz gizarte zibilak bere gain hartu ote ditu ardurak. Nazkatuta gaude erasotuak eta erailak izateaz. Indarkeria sexistari aurre egiteko lehen mailako arazo politikotzat hartua izan dadin eskatzen dugu. Behingoz, jarrera konplizeak alboratu eta bizigaren jendarte antolaketa sexistari aurre egiteko benetako neurriak har ditzatela exigitzen dugu. Indarkeriari gabeko bizitzak eraiki ditzagu. Autodefentsa feministarako deia egiten dugu. Gure bizitza direlako jokoan daudenak, eta bizitzaren aldeko apustu erradikala egiten dugulako. Feministok erantzuteko prest gaude. Martxan jarraituko dugu. Elkarrekin borrokan denak aske izan arte. Lourdes, zuri ukatu dizuten askatasunaren alde borrokatuko gara. Askeak izan nahi dugulako. Hogeita bosten hasierarako bien obrak martxan lirateke. Aipatzen nuen Labrazakoa zerbait aurrerago doala, plan berezia dagoeneko esposizio publikoan dagoelako, baina baita ere, bestea azazetakoa ere espero dugu izatea. Hauteskunde kanpaina honetan azpiegiturei buruz, gauza konkretuei buruz nahiko nahasmena dago eta are gehiago Madrildik gidatutako kanpaina handi honen baitan harrapatu gaituztelako euskaldunak. Edo nola ere, gaur hauteskunde kanpainako analisi tarte honetan azpiegiturei buruz Arantxa Tapiaren hitzak dituzu horiek. Jaurlaritzak esku artean duelako plan bat, superplan bat, azpiegitura konkretu batzuei buruz, etorkizunari begira jarrita gainera berriztagarrien plana, baina baten batek zerbait ulertzen aldu. Arantxa Tapiak ordea, data batzuk aurreratu ditu. Gutxi gora bera, epe horiek manejatzen ditugu. Horrek esan nahi du, prozesu luzea izaten dela administratiboa, behin baino gehiagotan entzun didazue, baina, badoa. 2024-2025 zaila da, azpiegitura berri hauei, industria berri hauei, zer nolako toki emango zaien, nork emango ote dion, nork hartuko ote dituen erabakiak, zein enpresak eraikiko dituen nork ustiatu. Galdera zerrenda luzea da, gai honi jarraipena ematea ere, zaila, ikerketa ere eskatzen duelako, aplikazioaren bat akaso, eskerrak geurean dugula gaur, Iñaki Betxarroman, zer nola jarraitu dezakegu kontu guzti hau, guk badakigu, zuk lupa ezartzen diozula kontu honi. Bai, baina, nahiko, naizta lupa jarri, nahiko zaila da, egia zen, zuk aipatu duzun bezala, eta hain zuzen ere, Jaurlaritzak onartu duen lurralde plan sektorial honek, egin beharko lukena da ordenatu, pixkat nahiko kaotikoa eta hoian baten itxura daukan energia berriztagarrien instalazioen ezarpen hauen kontua. Lurralde plan sektorialak ekarri beharko luke edo zehaztu beharko luke nun kokatu beharko lirateken halako instalazioak, instalazio berriztagarria handiak, eta hortarako dira halako planak, sailburuak berak esan duen bezala tramitazio oso luzea izaten dute, 2021an hasi ziren, eman zuten lehenengo agindua plan hau honekin hasteko, eta aurreikusten dugu 2024-2025 bueltan bukatzea. Orduan, lehenengo galdera burura datorkiguna batzuei, eta nik uste oposizioak berak ere kritikatu duena da, zergatik onartu behar izan duten lurralde plan sektorial honen lehenengo onarpena hain justu udal hauteskundeetan, Jakinda, justu udal hauteskunde kanpaina hasi bezperan publikatu zuten, horrek irekitzen du 45 eguneko egun balioduneko epe bat alegazioak egiteko, eta hain justu alegazioak egiteko behar handiena eta interes handiena izaten duten tokiko erakundek udalek oso epe horretan oso mugatuta ibiliko dira. Uztailaren 12an bukatuko da hain zuzen alegazioak aurkezteko epe hori, eta ekainaren
17 okerrez baldin banago osatuko dira udal berriak, ez? Beraz, ikusten duzue, kasik lekurik gabe edo eperik gabe geldituko dira, beharrezko alegazio hauek egiteko, ez? Arantxa Tapiak hori nahi gabe egin du, kostatzen da sinistea, ez? Udalak jokoz kanpo utzi dituzela, irakurri dizugu. Hain zuzen ere, lurralde plan sektorial horiei buruz LPS bezalako sigla hauek, askori ez ezagunak izango zaizkien horiek, administrazioa oso labirintikoa izan daiteke, baina kasu batzuetan jokaldi batzuk ere eskuta ditzake. Gogora ekarri genezake, azpiegitura handiekin esate baterako, Gipuzkoan zenolako eztabaidak izan du diren, hain zuzen ere, hauteskunden atarian nolabait esleitu izan direlako edo zenbait erabaki estrategiko hartu. Pentsa genezake hauteskunden ondoreneko mapa hori Urkulluren Jaurlaritza dago batetik, baina lurralde plan sektorialak aipatu duzun bezalaxe foru aldundiak, udalak. Udalak jokoz kanpo erabat geratuko dira, hain epe estua ezarrita, epe hori oraindik ere gehiago luzatu ziteken, 2024-2025. Epez kanpo edo lekuz kanpo erabat ez dakit, esan nahi, gero prozedura administratiboa jarraituko du eta lurralde plan sektorial honek finkatzen dituen mapak eta hola behar bada revisatu ahal izango dira, baina lehenengo gauza aipatu behar dena da, lurralde plan sektorial honek ordenatu eta argitu beharko lukena pixkat gai honen inguruko panorama, ez ditula argitzen oso puntu garrantzitsuak eta konkretuak. Esate baterako, gaur egun dagoeneko tramitatzen ari diren parke eolikoekin ze gertatzen da. 16, okerrez baldin banago, 16 parke eolikoa dira tramitatzen Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Horietako asko daude plan honetan hautatutako kokagunetatik kanpo, eta beraz, ez dakigu oso ondo ze gertatuko den, horiekin. Gipuzkoan bertan badira hainbat, ez? Geno ditugu gogoan, Aramaio aldean, edo Zizurkien, Soraluzen eta bar, ze gertatuko da horiekin. Ze gertatuko da planean agertu ez, baina esklusio zonetatik kanpo dauden balizko beste batzuekin. Edo ze gertatuko da adibidez, 50 megabateko potentzia baino handiagoa dutelako Madril tramitatzen ari den besteekin, adibidez Mandoegin. Kuriosoa da ez, Mandoegirena, zeren Jaurlaritzak aurkeztu duen LPS honetan, Mandoegi agertzen da esklusio zona batean, baina aldi berean, Madrilen momentu honetan tramitatzen ari dira 100 megabateko potentziako proiektu bat, ez? Oen dela gutxi sustrai erakuntza erakundeak jakinarazi zuen, ez? Orduan, ni uste erantzuna baino gehiago galderak ekarri ditu LPS honek eta, jundarko dugu ikusten aurrera begira nola galdera horiek denak nola erantzuten direnez. Eta ziurritzarela gutaz libratuko, horri buruz galdezka berriz ere etorreko batzaizkizulako. Galdera zerrenda beraz, Euskal Herriko energiaren etorkizuneko mapa zein izango ote den, eta nork erabakitzeaz haratago nork usteatuko duen ere, galdera potenteak eta mahai gainean utziko ditugunak. Edo nola ere, hauteskunde kanpaina bete-betean dugun honetan, hauteskunden osteari ere begira jartzeko, galdera trampa bat ere botako dizugu, esan aurretik, bolatxoa aterako dugu. Zer nola ikusten duzu panorama hauteskunden ostean izan daiteke, ardatzoni tiraka edo oroar, osaera berria izango duten, gobernu berri asko izan da, energia berriztagarrien mapa honetan ere, ez dakit zer nolako eragina izan dezaken, nola ikusten duzu? Ez dakit, interesakin, egia da gai hau, gai honek gero eta presentzia eta garrantzi handiagoa duela, munduko egoera ere hala da, klima larrialdi eta ekologia larrialdi batean bizi gara, horren zantzuak eta frogak gero eta garbiagoak dira eta aldi berean, erakunden erantzunak oso eskasak dira momentuz, kanpaina honetan, esango nuke inoiz baino presenteago, naiz eta zuk aipatu duzun beste Madril datozen
kanpaina horiek estali hau eta beste gai asko, baina hala ere presentzia handiagoa daukate, bai hauteskunde programetan eta bar. Ze panorama utziko duten hauteskundeek ikusteko dago, ez? Galderak ditut nik ere, aber Nafarroan nolako gobernua osatu ahal izango den, aldundietan, Gipuzkoan adibidez, aurre ikusten den EH Bildu eta EAJaren arteko lehia horretan zein urtetzen den garaie. Horrek ni uste alderdien arteko eskaintzak ere, gai honi dagokionez ere ezberdina dirala eta bidea ere ezberdina izango dela norra ateratzen den garaie horren arabera, ez. Beraz, ni uste zaio behar dugula 28ko gaueko hauteskundeen emaitzetara, eta ikusiko dugu, ez. Erki, mapa bat ala beste, horri buruz aritzeko tartetxo bat ere lapurtuko dizugu, datozen asteetan izango da hori. Eskerrik asko, Iñaki Patxarroman, beste bain ere, geuren izateagatik. Eskerrik asko zuei. Bagenekien, korrikak zorioneko egiten gaituela, baina hainbestarako izango ote da? Bai, eta zientifikoki frogatutzat eman du gainera Euskal Herriko Unibertsitateak. Ikerkan eta honetan zera diote, COVID-19ak eragindako pandemia etxeratze garai goraberatsu hori nolabait orekatzea lortu zuela korrikak. Pentsa, zenbateraino komunitatea osatzeko garrantzitsuak diren bali horiek berreskuratu, indartu, landu, baizuet dena dauka korrikak. Motivazio ere, ematen omen digu, geure burua zaindu eta ingurukoak ere zaintzeko. Hau ikaragarria da benetan eta ez dakigu, pozarren gara, zorionekoak benetan. Ez aldarraroa zorionik gabe, Nafarroa! Ekainaren 10ean hitzordua izango delako, ekarri dizuegu korrikak zorioneko egiten gaitu eta zorionekoak ekimenak plazaratutako abesti, bideoklip, koreografia, ekainaren 10ean Iruñan dantzatu beharreko hori, badira, hainbat honezkero atxikimendu eman dutenak, baina badakizu atxikimendu batzuk bestek baina gehiago balio dutela, bai, ez gara kolpez-kolpe buruzari, baizik eta super itziar ituin hori buruz. Emakume hau miragarria, harrigarria, ikaratzekoa, asko maite dugu. Zuek ez? Zorioneku, zorion esku, eskuera, euskaldunon era, euskaldunon manera. Hori da dekoguna. Napar guztiona da euskera, euskaldun guztiona. Etorri ekainaren 10ean, zorion eskuak manifestaldira Iruñera. Nola ez zuten hautatuko itziar ituño irati filmean zeraren paper... Ez dizuegu esango ez, ze paper jokatzen duen, baina jabetuko zareten, ez dela ez inondik inora kasualitate, super itziar ituño oraingo honetan ere paper horretan erdigunean aritzea. Tira, guzti hau zertarako, ekainaren 10ean, Iruñean itzurtua dugula berriz ere, agendan apuntatzeko, gogorarazteko. Eta segidan ikusi duzuen nori buruz hitz egingo dizugun, Koiote Tornadotarrei buruz. Entzun duzue LPS, LSD, MIN, haizue, MIN sariak zeintzuk izango ote dira harakatu sare sozialetan, baina esango dizuegu musika independentearen
sariak direla eta oraingo honetan Mallorca alde horretan, Balear uharteetan banatu dituzten horiek eta ara hegaldia hartuta joan dira noski baietz Koiote Tornadotarrak izan ere euren azken lana saritu dute bertan. Euskarazko lan onena gisa saritu dute hain zuzen ere Don Kondor eta Ñora Lakran izendatu duten disko ezberdina. Doinu latinoak entzungo dituzue eta estetika ere bai, zeharo ezberdina. Mugako sasietan, errekako loietan, dantzanari nahi zantzan, oinartzea oinetan. Koldo Sorotek ekoitzetako diskoa izan da, Usua dela Fuente baterian noski baietz, eta izue, oraindik ere ezagutzen ez baduzue bakizue, YouTube kanalan bertan dituzue bideoklipak guztiak ikusgai, eta bai, bestelako erritmoei heldu diete euskaraz eta basamortuan barrena. Arrastaka dakartzat, galdutako lorantzak, zauriak eta arantzak, oinazeak oinaze, dantzanari nahi zantzak. Zorrotza, garratzak, zure hitzak, zenbalaino beltz, sarkada bat behar duzu ainakiretza, esan ezina da, Oso da, eta bastante ondo ikusten da. Hori da jendeak esaten diguna, baina oso ondo ikusten da. Joku bat ez dela edo hasi zela hau, baina, bueno, azkenean, nahiko paradoxikoa den arren, gure identitatea indartu edo markatu du gehiago. Pentsatuko duzu, nor demontre, ote dira, hauek, Merina Gris, Donostiarrak, hori bai, hori jakin badakigu, eta Donostia txikixamarra denez, akaso hor ikusten dituzu harribitxi horiek, plastikeko harribitxi horien atzean, nor eskutatuko ote da, hau duela urte batzuk lege antiterroristapean erortzeko arrazoiare izan ziteken, baina ikusten duzue, musikari belaunaldi berriak askatasun txiki hauek behintzat, eduki badituela. Ustez zaila bai publikotik, ez? Seguraski behiratzea gu, ze gu, karo, gu ateatzen gara oso harratuta, ez? Ausart, bai, ja. Hemen ez dinok ikusten, baina egia da, guretzako ere zaila dela konektatzea, ez du behiratzen egiza pertsona bati eta mezua zure gana joa, baina karo, berak ez daki zuri behiratzen egidan, orduan igual kentzei zu begira, eta zuzen den hor behiratzen. Ja. Orduan zaila egitu zait, bere gintzako bai konektatzea, eta hori konexio hori igual galtzen dugu, baina bueno, beste alde batetik ba hori da, ausartago ateatzen gara. Banskirekin parekatu dituzte, bai, Euskal Irrati telebista kate publikoan, aizue, zareteke jatuko ez da? Ez da zerbait kontzientia izan, edo ez da zerbait horrela bilatu duguna, baina bozgorailu funtzio hori izan dugula, batez ere feedbackagatik esaten dugu, esan azkenean artista bezala hori ez duzu entzematen ez baldin baizute esaten. Baina bai gertatu zaigu, bai gazteagokin eta bai zarragokin esango nukenik. Zarete Banksy, jendeak badaki zuek zaretela. Ba, alaxe, ez baituzue ezagutzen, dagoeneko, bakizue aurpegiz behintzat ze itxura duten ez, baina dizdira berezi horien atzean datorren iluntasun hori, Merina Gris duzue, eta honekin agur esango dizuegu, bihar hemen izango gaituzue, ostirala, asteko azken eguna, eskerrak, eta nahi eran, 24 orduz, sare sozialetan, ezker eskuin, bai, ez, bertan aurkituko gaituzue. Kolpez kolpe, hemen egunero, Antenatika, albistegi, azido, profesional,
eta fidagarria zuekin eskerrik asko, beste egun batez hor izateagatik. Aio, Gabon. Egiten zaitu goiztoa beti zorrotza, garratzak zure hitzak, zenbalaino beltz, sarkada bat behar duzu hainak iretsa, esan ezina da, bakarrik zaude, bere zuloak, malkotan, errua ez duzu inoiz, eiatzen zure txea, segi zuloan, ilunkutan, ikuste zein omen da, zure zauria. Kaiate ja, esan behar nuen, hemen edo nor, jainko da, eredun bakarra, bera denaren. Eta zerua, sentitzen duzuna, gara zilea, egindako mina. Guztoko ez dudan arren, ez gara inez berdina. Guztoko ez dudan arren, ez gara inez berdina. Ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, hotzaren aberrian, laino beltzen erdian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, berde zuri horria, hotzaren aberrian, ardilatzen herrian, ardilatzen herrian, herrian deserrian, ardilatzen herrian, ardilatzen erdian, ardilatzen herrian, gaina olatu herrian, ardilatzen herrian, gainezti